NCT, que Estilla pasa con... Barrua. Garrantzitsua da mozorroa eta maskarak jantzita mantentzea, identifikazioa zaildu eta horrela erresistentzia luzatzeko. Kanpoaldetik fokua barrua mantentzen lagundu behar dugu. Kanpoan gauden lagunen lana barrukoen abezai garrantzitsua eta erabaki horra da. Agresiaren babes erritarraren tamaina ikustarazi eta barrukoei berotasuna eta indarra transmititu. Arrezitik kanpora elkarren ondoa mantendu behar dugu, une oro, poliziaren provokazioetan jauzi gabe. Eta berezkoa diren, sentimenduen intentzitatea bakarrak animatzea bideratuz. Poliziaren aurrean ez identifikatzea gombidatzen zaituztegu. Horretarako berena